Maiatzaren 29ko greba orokorrean Bilboko epaitegien parean egondako istiluak direla eta fiskalak 14 urteko kartzela zigorra eskatu du 3 gazte bilbotarrentzat. Haien errugabetasuna aldarrikatu eta azpijokoa salatu du Grebalariak Aske Herri plataformak Bilboko epaitegien aurrean. Ez dago leporatzen zaizkien gertakari horietan parte hartu izanaren inolako frogarik, guztia guri ustez da muntaia utz bat, poliziaren muntaia utz bat, eta akusazioen oinarri bakarra, hain zuzen ere dira poliziak gertatutakoaren inguruan emandako bertsioa. Eta gero, hori fiskalaren eskaera izugarri hori ere salatu nahi genuen, ez dago esan genuen, ezin dugu onartu gazte hauek 12 urterako kartzela, 14 urterako kartzelara joatea. Herri ekimenak hainbat eragileen sostengua eta babesa jaso du, baita maiatzaren 29an Hego Euskal Herrian greba orokorra deitu zuten sindikatu eta eragile sozialena. Epaiketa hau mobilizazio sozialen kontrako errepresioan beste pauso bat dela salatu dute. Esan ez hau ez dela desorden batzuk edo erose batzuk epaitzeko epaiketa bat, baiz eta honen helburua dela azken batean protesta sozialak kriminalizatzea, mugimendu sozialak desaktibatzea eta hori guztia, ez da, krisiaren aurrean gero eta erantzun handiagoa dago, eta orduan honen bidez kriminalizatu egin nahi dute. Hainbat eragileekin batera gazteen errugabetasuna aldarrikatu dute. Muntaia polizial honi bukaera ematea, auzia artxibatzea edo bestela auzipetuak absolbitzea, bestalde batetik antolatuko diren ekimenetan parte hartzeko konpromisoa, bidegabekeria hau salatzea eta sozializatzea, eta azkenik auzipetuei babesa eta elkartasuna adieraztea. Epaiketa datorren astean irailaren 11 eta 12 izango da Bilbon. Montai polizela salatzeko larunbaterako manifestazioa deitu dute. Goizeko 12:00 Jesusen bihotzatik abiatuko da. Grebalariak Aske Herri ekimenak mobilizazioetan parte hartzera dei egin du. Irailaren 11, asteazkena, egun horretan hasiko da epaiketa, goizeko 9:30 konzentrazio bat deitu dugu Buenos Aires kaleko epaitegiaren aurrean, epaitegiko sarreran, eta gure helburua da egotea hor posible bada goiz osoa. Ordu biak arte edo behintzat epaiketa bukatu arte.